Hau da bizimodua. Aspertuta nago. Egunero gauza bera egiten dut. Ez dago aldaketarik. Zerbait pentsatu beharko dut. Gaur goizeko 7:00 jaiki naiz. Dutxatu, jantzi, irratia piztu, gozaldu eta kalera irten. 8:00 trena hartu, betiko lekuan eseri eta lanera. Goiz osoan lan egin, eguerdian irten, eta betiko tabernan betiko bokadiloa jandut. Eta berriro lanera. Arratsaldeko 5:00 irten, autobusa hartu, eta etxera etorri naiz. Etxeko zapatilak jantzi ditut eta besaulkian eseri naiz. Beti bezala, egunkaria irakurri eta gero, afaria prestatu dut. Iluntzeko 8:30 afaldu dut, eta afaldu ondoren telebista pixka bat ikusi dut. 10:00 ohera sartu naiz. Orain ohean nago, 10:04 dira. 10 minutu barru, argia itzali eta lo egingo dut. Bihar ere, berdin egingo dut.